Kontuen Ganberak Unibertsitate Publikoaren iazko kontuak aztertu ditu. Gastuak 124 milioi izan ziren, diru-sarrerak berriz 129. Gastuetan langileriarenak dira nagusiak 87 milioirekin, gastu guztien 165. Unibertsitateak 1.354 irakasle ikerlari ditu. Horietatik 500 funtzionarioak dira eta gainerakoak kontratatuak. Administrazio eta zerbitzuetan beste 560 profesional daude. Iazko ikasturtean, unibertsitateak 10.000 ikasle zituen. Bigarren gastu handiena inbertsioak dira, 26 milioirekin. Osasun Zientzien Fakultatearen eraikin berria da inbertsio nagusia, 31 milioi, gastuaren erdia iaz egin zen. Ohiko gastu eta zerbitzuetan 17 milioi gastatu ziren. Diru-sarrerei dagokienez, ohiko transferentziak dira nagusiak, 102 milioirekin, 180 Nafarroko gobernuak emanak. Kapital transferentziek 19 milioi egin zuten, horiek nabarmen handitu dira eraikin berriaren inbertsioagatik. Matrikula eta bestelako tasen bitartez 18 milioi bildu ziren. Txostenak gobernuaren eta unibertsitatearen arteko finantzak eta hitzarmena ere aztertu du. 2008tik 126 handitu da diru ekarpena, 69 milioitik 87. Kontuen Ganberak unibertsitatearen finantza egoera ona azpimarratzen du. Iaz 13 milioiko aurrezki garbia izan zuen. Gastu orokorretarako diru zaintzako gerakina ere 10 milioikoa eta gainera ez du epe luzeko zorrik. Txopai kontuetan nola legezkotasunean aldeko iritzia ematen du. Azkenik, kudeak eta hobetzen segitzeko 2 aholku ematen ditu. Kontabilitate analitikoa martxan jarri eta ikerketaren zeharkako kostuak zehaztea.